Arrain hegalariek legez. Osabaren oroitzapenekin arreta galdu dut Bastidaren egunerokoaren irakurketan. Esaldiak pasatu egin ditut, baina ez dut irakurritakoa gogoratzen. Ekin egin behar diot atzera ere. Ekainak 10. Baporeko kapitainak oso jatorra ematen du. Gizon kankailua da. Potolo samarra da eta ez du bizarrik, ez biboterik eta hile zuria du. Igogailuko morroia baporeko bandako musikaria da. Baita ere eta berak bakarrik beste guztia batera baino musika tresna gehiago jotzen ditu. Jotzen du danborra, zutik dauden platertxoak, eskuko platertxoak, burdintxoak, taulak eta kriskitinak. 4 musika tresna jotzen ditu batera. Eta gainera, Afrikako gerran egonda, eta bertan egin zizkioten zauri batzuk erakutsi dizkit, eta kondekorazioak ere baditu. Honena da. Manuel Ayerdi kapitainak ematen zituen eskolak herriko arrantza eskolan, 60ko hamarkada hasieran. Ordura arte esen egon horrelako eskolarik, Lekeition egiten ziren nautika ikasketak. Aitari ezkontzeko hitzen emanda zegoela, Don Emilio izeneko apaiz batek esan zion amari hobe zuela Gasteizera neskame joan eta lehorreko mutilen batekin eskondu, militar batekin edo. Nekeak baino ez zituela igaroko herriko arrantzale batekin eskontzen bazen. Txitxarro txikia baino ez dituzu jango bizitza osoan. Hori jakin zuenean gure aitak promesa egin zion amari. Nekealderik ez zutela igaroko, alturako lemazain titulua aterako zuela.